Esaerak berak dioen bezala, direnik ez da sinistu behar, ez direnik ere ez da esan behar. Izan ere, badira Euskal Herrian hainbat eta hainbat zineskera, besteak beste sorgina edo lamien inguruko istorioak. Batzuek horretan sinistuko dute, beste batzuek berriz ez, baina argi dagoena da gure kulturaren parte direla. Gauza bera gertatzen da Euskal Herriko mugetatik kanpo ere. Hala zezen adibidez, zelten kulturan, hauek zuhaitzek dohain bereziak zituztela uste baitzuten, eta arrazoi horregatik arboletan oinarritutako horoskopoa sortu zuten. Zuhaitzetan oinarritutako horoskopoa sortu zuten zeltek, 21 espeziez osaturiko horoskopoa hain zuzen ere. Haien ustez, jaiotegunaren arabera, zuhaitz bat edo beste bat dagokizu, eta haien iritziz, arbola bakoitzak bere berezitasun propioak dituenez, dagokizu zuhaitzaren ezaugarriak izango dituzu zeuk ere. Euskal Herriarekin zerikusirik ez duen istorioa dela pentsa dezakegu, baina errealitatea oso bestelakoa da. Izan ere, Leioako udalak zelten horoskopoan oinarritutako parkea eraiki du Sarrien auzoan, horoskopoaren parkea hain zuzen ere. Izterreaino inguratu den karramarroa bihar beste inoren gana ailegatuko da zangoza bat aztamuka. Zuhaitz ezberdinak aurki daitezke, besteak beste, aritzak, urritzak, gurbeak, urkiak, olibondoak edota sumarrak. Azken honen kasuan adibidez, sumarraren kasuan alegia, horoskopoak dio zuhaitz honi lotutako pertsonak oso zintzoak direla. Urtarrilaren 12tik 24 eta uztailaren 15tik 25 bitarte horretan jaiotakoak sumarraren babesa edo jasotzen dau, eta bereizgarriak zintzun dira, antza denez pentsatzen duena esaten dau, zintzotasuna erreparurik gabe. Eragina besteengan, arduratsua, irudimentsua, moral handikoa, ideiekiko eta maitasunekiko fideltasun handia. Zelteen ustetan, zuhaitz bakoitzak bere ezaugarri eta berezitasun propioak ditu, eta pertsona bakoitzari zuhaitz bat dagokio. Beraz, dagokizun arbola motaren arabera, dohain eta ezaugarri jakin batzuk izango dituzu. Badirez, 21 zuhaitz mota, zuhaitz 2 ekinoziotarako, beste 2 solstiziotarako, eta beste 17 horoskopoaren epedo tarte bakoitzerako. Orduan, zuhaitza dagokion tarte edo horoskopo epe horretan jaio eskero, antza danez, zuhaitz horren adierazgarri edo ezaugarriak hartzen dozuz zuregan bizitza guztirako. Zeltek harreman estua zuten naturarekin, baina ez dira bakarrak. Izan ere, Euskal Herriaren naturari estuki lotutako herria da. Horren adibide dugu Gernikako arbola. Egia da, Euskal Herrian zuhaitza presentzia handia dekola, besteak beste Gernikan bertan dekoguna aritza begitutea besterik ez dekogu. Zu badakizu urteko hilabete batzuen artean jaio eskero, edo Pizti zarela edo Sagitarioa zarela. Honekan bardintzu funtzionatzen da, baina Sagitario edo Pizti izan ordez, zuri dagokizu zuhaitz bat. Eta zuhaitz horrek daukiezan bereizgarretasunak edo adierazgarretasunak zeureak egiten dozuz, eta printzipio zure bizitza guztien zehar jorratzen dozuz. Ez bakarrik zerak horrek bereizgarretasunak edo adierazgarretasunak, baizik eta zuhaitz horren babesa edo babes horren azpian biziten zara. Mota askotako zuhaitzek estaltzen dute haien sustraiekin horoskopoaren parke hau. Besteak beste, izaiak, makalak eta Euskal Herrian hain ezagunak diren aritza eta pakoak ere aurki daitezke.
6.000 metro karratuko berdegunea da, 21 zuhaitz mota landatuta dagoz, eta zuhaitz bakoitzeko printzipioz 3. Hortaz, 73 zuhaitz edo egon beharko dira. Eta mota askotako zuhaitzak dira, ezta? Batzuk bertokoak eta beste batzuk Euskal Herrian bertan ez hain normalak diranak, ezta? Buruz ez dakidaz, guztiak ez da gutxiagorik ere, ezta? Baina, gauzea dekona da, parkearen sarrera bietan holango informazio taula bidagoz, 2 metro zabalerako bidezka bat eginda dau, nondik paseatu zaitezken eta zuhaitzen multzo edo mota guztietara heltzeko modua dekozun, eta zuhaitz talde bakoitzara heldu ezkero, berton dekozu zuhaitza bera, eta zuhaitz horren deskripzioa, adierazgarritasunak eta beresgarritasunak. Euskeraz, gazteleraz eta baita latineraz, antzadanez mundu honetan hizkuntz aditua da, ezta? Itzala emateko, sua pizteko, asko eta asko izan dira, aintzinako kulturetan zuhaitzek izan dituzten erabilerak. Aintzineko kulturetan zuhaitzak beti ukin dau holango presentzia bat, ezta? Zuhaitzen inguruan gauza asko egin izan da, aintzineko kulturetan sua bera. Zuhaitzen ingurutan sortu izan da, eta antzadanez, zelten eta druiden mitologian eta zuhaitza biziaren eredu zen. Eta biziaren eredua izanik, zuhaitzaren ondoan sortu izan dabe euren astrologia. Lotu izan dabe zerua eta lurra, zuhaitza bitartekari moduan, eta holan sortu izan dabe euren horoskopoa. Eta horoskopo horretan oinarrituta, guk zeo zertxo bardintzu egin izan dugu. Zuhaitzak bezala, gizakiok ere lurrarekin kontaktuan gaude, arbolak sustraiei esker eta gu oinei esker. Baina hori bai, arbolek gainera, gizakiok ez bezala, adarrak zerura begira dituzte eta beraz, jainkoekin harremanetan jartzeko gai dira, edo horixe uste zein behintzat zelten kulturan. Beraz, zuhaitzak gizaki eta jainkoen bitartekari giza ikusten zituzten zeltek. Gainera, haien mitologian jainkoak izaki berekoiak zirela uste zuten eta beraz arbolak erabiltzen zituzten babes bila. Azken hauek euren alde erregutzeko doaina zutela uste baitzuten. Zentzu horretan pertsonen babesle bihurtu ziren eta horregatik ume bat jaiotzen zenean gurasoek zuhaitza landatzen zuten. Une horretatik aurrera, zuhaitz hori jaio berriari zegokion arbola bilakatzen zen, bere bizitza osoan zehar lagunduko zion hain zuzen ere. Beste behin ere, zelten eta euskal herritarron arteko lotura agertzen da. Izan ere, umea jaiotzean zuhaitza landatzearen praktika hau Euskal Herrian bertan ematen da, Hondarribian hain zuzen ere. Hori Euskal Herrian egin izan da, eta egiten da, besteak beste nik uste Hondarribin egiten dela. Hondarribin, udaletxearen esku, ume bat jaiotzen danean, ez egun horretan bertan, baina urtean behin bai egun bete aukeratzen dabe, urte horietan jaiotako ume guztien zendiek zuhaitz bana landatzeko, ezta. Hemen planteatu izan gendu nolako zozer egitea, baina ume asko dekogu eta lurzoru gitxi, edo udaletxearen jabegoan dan lurzoru gitxi. Orduan, ezin izan gendu olako ekimen bat aurrera eroan, ezta. Orduan, honek balio dau apur bet horren ordezko moduen be bai. Ta trena hoi bezala geldituko da 5 minutuz geltokian. Ta itxas bazte hontan hausten diren olatuak etenik gabe helduko dira bazterrian.
Beraz, badakizue, horoskopoan sinisten baduzue pasa zaitezte Leioako horoskopoaren parketik. Eta horretan sinisten ez baduzu ere egin ezazue bizitatxoa behar bada harrituko zarie. Izan ere, gogoratu direnik ez dela sinistu behar, baina ez direnik ere ez dela esan behar.